Eukene naiz, eta Bilboko Abusu auzoko Ibaizabal Instituto Publikoko irakaslea naiz. Psikologia ikasi nuen eta pailazoa naiz. Niretzako euskara, nire ama hizkuntza da, bilbotar batentzako horrek suposatzen duen guztiarekin. Euskara trena da. Toki askotara eramana gaituen tren bat. Euskarak ematen dizkigu aukerak, hainbat tokitara iristeko eta gure bizitza honetan edo ate asko irekitzen dizkigun trena edo izan daiteke, ez? Prozesu guztiek bezala honek hasiera bat du, hasi jolasten, hasi kantatzen, hasi hitz txikiekin, aurrak txiki-txikiak direnetik nagusitzen doazen heinean, kantu eta bestelako jolas desberdinekin, haiekin harremantzeko dinamika sortu eta dinamika hori eraldatzen joan daiteke, ez? Baina dakizuena, bota eta sortu lotura horiek euskaraz. Eta saiatu gaitezen ere ditugun harremanak eta beste gurasoekin hizkuntza ohitura horiek aldatzen, esplizitatu dezakegu, euskaraz gehiago egin nahi dut, lagunduko nauzue, eta hortik jarraitu bai eraldatzen zuen euskarazko mundu hori zabaltzen. Eta esan bezala euskara tren bada eta tren horrek eraman gaitzake toki desberdinetara. Adibidez, familian ikuskizun desberdinetaz gozatzera. Eta horretan gonbitea luzatzen dizuegu ere, ez da? Azken finean programazio itzela dago, euskaraz familientzako, eta aukera polita da gure etxeko txikienekin plan desberdinak egiteko, eta gainera etxeko txikiei nolabait boteregune bat emateko ere. Ez, agian guk gehiegi kontrolatzen ez dugun hizkuntza bat denean, haiek guri itzultzaile lanak egin aldizkigute, eta gainera giro polit batean ondo pasatzen, ez? Behar duguna da azken finean, euskaraz gozatzeko tokiak. Beraz, animatzen zaituztegu ondo pasatzera, gainera, ikuskizunetan asko erabiltzen da ezitzezko komunikazioa, ez dagoten arazo askorik benetan funtsa edo mamia ulertzeko, eta lotxa galduta zatozte. Emoiezu etxeko txikiei giltza.